Konta ikusi nola martxan jarritzen duten proiektua, nondik dator ideia? Hau piztu zen, ideia piztu zitzaigun iraian, Gurpilarte elkartekoekin harremanetan jarri ginelako beste asunto batengatik, beraiek eskaintzen dituzten txirrinda mekanika ikastaro batzuengatik, eta han jakin genuen elkarte horren nondik norakua, ez? Eta, errenderian kokatuta dago, eta arduratzen dira abandonatuak edo udalak jasotzen dituen txirrinda lapurtuak edo jasotzeaz berritzen dituzte, jartzen dituzte martxan eta eskaintzen dituzte maileguan. Orduan guri iruditu zitzaigun oso interesgarria material hori eskuratzea gure eskolan saiotxo batzuk egiteko. Eta erabaki genuen trimestre hau izan zitekeela egokiena eguraldiarengatik eta patio eremua erabili behar dugulako. Eta gero kontuan izan da, ikasturte hau oso berezia zetorrela, oso mugatua gauza hauekin guztiekin, pentsatu genuen saiatu behar ginela ahalik eta gehien ateratzen eta ikasgaiak naturan eta mugimenduan eta kanpoko esperientzietan ematen, ezta? Eta, kontaktuan jarri ginen, prestatu zizkiguten 5 txirrinda, eta iritsi da momentua eta jazta. Aurretik azaldu diazun moduan, errealitate desberdinekin aurkitu zarete, ezta? Badira, aurretik bizikleta erabiltzen ikasi duten umeak, edo bestetik etxean bizikletari izan ez dutenak, hori da. Nola moldatzen ari zarete errealitate desberdin hauek uztartzeko? Hombre, egia da ezberdintasun handiak ikusten direla, badira oso trebeak direnak, badira sekulan ibili ez direnak, bizikleta etxean ez dutenak, eta oso polita izaten ari da zentzu horretan, dakienak ez dakienari laguntzen diolako guk eutsi behar izaten diegu, ikasten hasten nahi dianak, binon beti izaten dugu besteen laguntza. Eta oso polita ere zen proiektu honek eskaintzen ditu, ez dakit nola esan, aukera desberdinak, beste arloetan hain trebeak ez direnei, ematen die aukera sekulako arrakasta izateko bizikleta gainean, ezta? Gertatu zitzaigun aurrekoan, kajut batean, jolas batean nahi ginela, oso emaitza onak atera zitula, eta gero hori izan zen, gero besteen behar handina behar izan zuna Gurpiletan hasteko. Polita da. Gainera batak besteari laguntzeko. Claro, bai. Eta gero gainera, bizikleta zintzea gainera, kurikulumeko beste arloak edo ikasgaiak hartzeko erabiltzen ari zarete. Bai, hori pentsatu dugu. Helburu nagusiena bada, bizikleta, Gurpiletan ikastea, zeina 7 eta 8 urteko ikasleak dira, guk ditugunak. Hori izango litzateke, bizikletan ikastea, denona dena zaintzea, elkarri laguntzea, gauza asko dira, balore asko dira proiektu honekin landuko ditugunak. Baina importantea da ere, txertatu ditugula patio eremuan egin beharko dugunez, gure saioak patio eremutara mugatuta daudenez, pentsatu ditugu zirkuito ezberdinak eta trivial moduko galdera xortak prestatu ditugu, arlo ezberdinekin lotura dutenak, eta izango da txirrindularia puntu batera iritsita, erronkartu, galdera erantzun eta bizikleta hurrengoari pasa, eta uztartuko ditugu bestelako gaiak, gizarte, natura, mate, baditugu prestatuak. Primeran eta gaur arratsalean, balekro hori egin behar duzu. Bai. Lehenengo kontaktua izan zen txirrindak hartzea, garbitzea, bazekiten etorriko zirela, hizkuntzaren landu dugu gutunen bidez komunikatu gara Gurpilartekoekin, eta hor gutunaren egitura ere landu dugu, eta gero bizikleta batek ekarri zuen bere historiotxoa eta bere izena, eta Gurpilartekoek eskatu ziguten guk besteen bizikleten izenak eta historiotxoak asmatzea, eta hori bidaliko diogu, eta polita, proiektu polita, oso
osatua geldituko zaiguna. Horixe da, azkenean komentatu duzun bezala, garaiko konplexu honetan, horrelako proiektuak arnasa bezala. Hoi da. Eta zer da ikaslei gehien gustatu zaiena edo orain arte atentzioa gehien diena? Oso kurioso izan zen, esplikatu genienean abandonatutako txirrindak zirela, nik uste dut, espero zituztela zatarrak edo, eta ikusi zituztenean, askok esaten zuten bineon bota dituzte, bineon zederrak, bineon iruditu zitzaizkien politak eta ez zuten ulertzen nola olako gauzak bota daitezken, eta haietako askok ez zutenean, etxean gainera. Eta bueno, gero mugimendua, ikasleekin mugimenduan planteatzen den edozein gauza arrakastatxo izaten da. Noski, eta kontatu duzun bezala, baloreak landuko dituzu, adibidez, kontsumo arduratxoa edo... Hoi da. Eta talde lana, eta impultsoa kontrolatzea, txanda itxoitea, eta, ez dakit, niri iruditzen zait bizikletak balore positibo ugari ekartzen ditula, autonomia, satisfazioa ikasten dutenean, bakarrik, eta, jakitea hori, gero lekukoa pasa beharko dietela lehenengo mailakoei, esplikatu beharko dietela nola zaindu, nola garbitu, nola jaso. Eta hori komentatu duzunez, proiektua martxan jarri duzuen lehenengo urtea izango da, baina datozen urteetara begira, orain arte izandako arrakasta ikusita ez dakit proiektuarekin jarraitu, edo adibidez beste ikastetxeak animazko zenituzketen. Bai, datorren urtean jarraitzeko asmoa badugu. Hurrengo urterako beharko genituzke taila handiagoko txirrindak, eta hori ere oso polita izango da. Erronka izango litzateke eskola eremutik ateratzea, Bidegorrira joatea. Egia da, Irungo erdialdeko Bidegorri sarea ez dela bat ere seguru umeekin joateko. Oso empoderatu egon behar duzu, Paseo Kolon erditik joateko jakinda bai, zure eremua dela, binon kotxei aurre egin behar diezula, ez? Binon, periferikoak, hemendik Landetxarainokoa edo periferikoak aukera polita izan daitezke gero eskolatik ateratzeko txirrindarekin, norabide batera joateko eta hurbiltzeko, ez? Primera, nire mila esker proiektu hau gerturatzagatik. Zuei, etortzagatik, ikustera.